komunikatu hau babesten dugun erakundeok eta pertsonok elkartasuna adierazten diegu hildako 37 pertsonen familiei. Migrazio praktika eta politiken biktimek benetan nekropolitikaren fruitu bihurtzen baitira. Giza eskubideen arloko nazioarteko legediaren urraketa salatzen dugu, bereziki errefuxiatuen estatutuari buruzko Genebako konbentzioa. Baita mugetan gorputz beltzei erasotzen dien arrazakeria instituzionalaren legitimazioa ere. Horregatik, honako hau eskatzen dugu. Gertatutako heriotzak argituko dituen ikerketa independientea. Baita, biktimen erreparazioa ere. Identifikazioa, aberri iratzea eta familiei informazioa ematea. Kalitateko osasuna eta zaurituentzako arreta espezializatua eskuratzea. Giza eskubideen babesa, bermea eta monitorizazio mekanismoak hegoaldeko muga osoan. Nazioarteko akordioak errespetatuz, bereziki errefuxiatuen estatutua. Eta adingabeen ahultasuna berezian kontuan hartuz. Gardentasuna Espainiaren eta Marokoren arteko lankidetzaren etapa berriari dagokionez. Baita Marokok Europar Batasunetik eta Espainiatik jasotzen duen dirua zertan gastatzen duen ere. Bide legal eta seguruak ezartzea eta atzerritarren legea indargabetzea. Eskerrik asko.